arazu gabe. Afari bat ardo ona gabe bezalakoa da. Zure izenaren izen ondoa izan nahi dut. Singularrean, pluralean, mugagabean. Tontorra, ahotik atera, eta eroan orko nire zaurira. Zue begiak, bi berezi dira. Zue masaiak, zagarrak. Zer, pospolina. Mazedonia egingo dugu nire bananarekin? Bai, bai. Zuk marrubia jarriko bazenu, nik nata ipiniko nuke. Baldosa izan nahi dut zuk estropoz egiteko, eta nik zu nire besoetan hartzeko. Begira zelan garen elkarren izpizua. Mugitu zure gerria, eta ikusiko duzu nire baserria. Lasai, ni ez naiz txerria. Gustatuko zaizu pilla, pilla, pilla nire totilla. Begira zelan garen elkarren izpizua. Ei, neska! Bai? Zein panmondotik atera dituzu horrelako gogoak! Egidazu, zelan egiten duen izizuetan munduak. Zulan broa! Ni belarra. Egun sentian, busti-busti esnatzeko. Sentiara zieki basu, zelan egiten du. Nik submarinoa izan nahi dut, zure begietako itsasoan murgiltzeko.